Mila bederatzeun eta hogeita maseiko CNTI tren laugarren kongresuko garrantzitsuen amaiatzaren batean zaragozan, Espainian. Lanaren konfederazio nazionala langileen nazio arteko elkarteari atxiki zitzaion. Iraultzaren eraikuntza kontzeptua. Lehenik eta behin pertsona bakoitzari bere beharrek eskatzen dutena, asebetetzean ekonomiaren aukerak ezartzen dituenak baino beste mugarik izan gabe. Bigarren pertsona bakoitzari bere ale ginen gehieneko ekarpena eskati ezaiola gizartearen beharren arabera, pertsona bakoitzaren baldintza fisiko eta morala kontuan hartuta. Gizarte berriaren antolaketa iraultza ekitaldiaren ondoren. Iraultzaren lehenengo neurriak. Honako hauek eusia estatuta daude, jabetza pribatua, estatua, aginte printzipioa eta, ondorioz, esplotatzaileak eta esplotatuak banatzen dituzten klaseak, zapalduak eta zapaltzaileak. Aberastasuna sozializatu ondoren, ekoizle askeen erakundiak arduratuko dira produkzioaren eta kontsumoaren administrazio zuzenaz. Komunitate anarkista toki bakoitzean ezarri ondoren, gizarte mekanismo berria jarriko dugu martxan. Adar edo merkataritza bakoitzeko ekoizleek, beren sindikatuetan eta lantokian bilduta, askatasune zehaztuko dute antolatzeko modua. Komun askeak lehen. Burgesiak zituen abere du, ala nola janaria, arropa, lehen gaiak, lanerako tresnak, eta abar. Lan tresna eta lehen gai oiekeko izleen eskura jarri behar dira, komunitatearen onurarako zuzenean kudeatu alizateko. Lehenik eta behin, komunak arduratuko dira toki bakoitzeko biztanle leguztiei erosotasun handiena segokitzeaz, gaixoentzako harreta eta aurrentzako hezkuntza bermatuz. Pertsona. Guztiak prest egongo dira egiazko eskubide bihurtuko den borondatezko bete beharra betetzeko. Gizakiak komunitateari bere laguntza emateko modu librean lan egiten duenean, bere indargune eta gaitasunen aldean, eta komunak bere beharrak asetzeko bete beharra beteko duenean. Jakina, beharrezkoa da, hemendik aurrera, ideia sortzea, iraultzaren hasierako garaiak ez direla errazak izango, eta beharrezkoa. Izango dela pertsona bakoitzak ahalik eta alegin handiena egitea eta ekoizpen aukerak ahalbidetzen duen asoi kontsumitzea garai eraikitzaile guztiek sakrifizioa eta panakako eta kolektiboaren onarpena behar dute eta ez elkarrekin adostasunez burutuko dugun gizartearen berrera ikuntza lanerako zailtasunak sortzea. Ekoizleak antolatzeko plana. Ekonomia antolamendurako plana, ekoizpen nazionalak. Izan ditzakeen agerpenetan, gizarte ekonomiaren printzipio zorrotzenetara egokituko da. Ekoizleek zuzenean ekoizten dituzten beren organo desberdinen bidez administratuta. Erakunde desberdinetako batzar orokorretan izendatuta eta beraie kontrolatuta. Oinarri gisa, lantokian, batasunean, komunean, gizarte berriaren organo arautzaile guztietan, ekoizlea eta gizabanako azelula gisa, sorkuntza. Sozial, ekonomiko eta moral guztien oinarri gisa. Komunaren eta lantokiaren arteko harreman organoa izanik, lantegi eta fabriken kontseilua, gainerako lantzentroekin adostuta. Sindikatuen arteko harreman organoa den aldetik, ekoizleen elkartea, estatistika eta ekoizpen kontseiluak, beraien artean federatzen jarraituko dutenak, Iberiarko mofederazioko ekoizle guztien arteko harremaneten gabe eta estuko sarea osatzeko. Eremuan, oinari gisa, komuneko ekoizlea, mugaketa politiko eta geografiko bateko baliabide natural guztiez baliatuko zena, harremanetarako organo gisa, laborantza kontseilua, nekazaritzako ekoizleen elkarte eta kokide diren elementu teknikoak eta langileak bilduko dituena, produkzioaren intentsifikazioa gidatzea sarduratuko dena, horretarako lurrik egokienak adieraziz. Haien, osaera kimikoaren arabera, laborantza kontseilu hauek tailerreko, fabrikako eta ekoizpeneko eta estatistikako kontseiluen harreman sare bera sortuko dute, komunak mugaketa politiko eta azpisaile geografiko gisa ordezkatzen duen federazio librea osatuz. Bai ekoizle industrialen elkarteak bai nekazaritza ekoizleen elkarteak federatuko dira nazio mailan, beti ere bere jarduera burutu duen herrialde. Batean soilik eraldaketa soziala, ikasitako lan prozesu beraren ondorioz diema honetara ekarrita, ekonomiaren garapen emankorrena komenigarritzat jotzen badute, eta modu berean, ezaugarri hoiek komunitate anarkista guztien arteko harreman logiko eta beharrezkoak erraztu zegin oiduten zerbitzuak zentzu berean federatuko dira kalkulatzen dugu denborarekin izarte berriak komun bakoitzari bere. Autonomiarako beharrezkoak diren ekazaritza eta industria elementu guztiak eskainia izango dizkiola, pertsona askeako dela dioen prinzipio biologikoaren arabera, kasu honetan beste batzuk gutxien behar dituen komunak. Anarkista komunak eta bere eragiketa. Norbanakoa, komuna eta federazioa. Administrazioak erabat komunitarioa izango du. Administrazio honen oinarria, beraz komuna izango. Da. Komun hoiek autonomoak izango dira eta eskualde eta estatu mailan federatuko dira izaera orokorreko helburua gauzatzeko. Autonomia eskubideak ez du baztertuko bizikiretza kolektiboko itzarmenak betetzeko bete beharra, balio espen partekatzen ez dituztenak eta funtsian onartzen direnak. Horrela, borondatezko mugarikabeko kontsumitzaileen kontsumitzaien komunak kompromiso hartuko du askatasunez. Eztabaidatu ondoren gehiengoak adostu dituen izaera orokorreko arrauak betetzeko. Bestalde, industrializazioari eutxiz, beste bizikidetza mota batzuekin ados dauden komuneek, naturistek eta biluzteek eta beste batzuek, administrazio autonomo bat izateko eskubidea izango dute, kompromiso orokorretatik alden duta. Komunitate biluzi naturista edo beste edozein komunek ezin dituzten ez beren behar. Guztiak asetzeko gai izango diren arren, Mugatuak izan arren, autonomia erkidego anarkisten autonomia konfederazioko kongresuetako ordezkariek itzarmen ekonomikoak egin ahal izango dituzte beste nekazaritza eta industria komunekin. Bukatzeko proposatzen dugu, komunaren sorrera gizarteko ordinazioko erakunde orokor eta administratibo gisa. Komuna autonomoa izango da, eta gainerako komunekin. Konfederatuta egongo da. Komunak eskualde eta eskualde federatuko dira. Muga geografikoak nahi erara ezarriz, komenigarria denean herri txikiak, herriak eta lekuak komun bakarrean elkartzea. Komun hoiem multzoak komunitate anarkisten konfederazio iberikoa osatuko du, ekoizpenaren banaketa funtziorako eta komunako beto helikatu alizateko. Hori lortzera bideratutako erakunde osagarriak sor daitezke. Adibidez, ekoizpen eta banaketa kontseilu konfederala. Ekoizpen Federazio Nazionalen eta Urtero Komunen Kongresuaren ordezkaritza zuzenak dituena. Komunitatearen misioa eta barne funtzionamendua. Komunan norberari interesatzen zaion azarduratu behar du. Biztanleriaren antolaketa, antolaketa eta edertze lan guztiak zaindu beharko ditu. Bertako biztanleen ostatuaz, sindikatuek edo. Ekoizleen elkarteek zure zerbitzura jarritako artikulu eta produktuen artean. Higienea, komunitateko estatistikak eta behar kolektiboak, irakaskuntza, osasun establezimenduak eta osasun instalazioen kontserbazioa eta hobekuntza ere landuko ditu tokiko komunikabideak. Beste komunekin harremanak antolatuko ditu eta jarduera artistiko eta kultural guztiak suspertzea zarduratuko da. Eginkizun hori. Behar bezala betetzeko, erkidegoko kontseilua izendatuko da, eta ari laborantza, osasuna, kultura, banaketa eta, eta ekoizpen eta estatistika kontseiluetako ordezkariak eituko zaizkio. Kontseilu komunalako hautatzeko prozedura biztanleria den aholkatzen dituen desberdintasunak ez hartzeko sistemaren arabera zehaztuko da, kontuan hartuta metropoliak politikoki kidez denbora beharko. Dela, aiekin komunen federazioako satuz. Kargu hoiek guztiek ez dute izaera esekutibo edo burokratikoa izango. Funtzio teknikoak edo, besterik estatistikoak betetzen dituzten ezkain, besteek ekoizle gisa duten eginkizuna ere beteko dute, lanaldiaren amaieran saioetan bilduko baitira batzorde komunen oniritzia behar ez duten galdera zehatzak eztabaidatzeko. Batzarrak egingo dira komunaren. Interesak behar adina aldiz, batzar komunitariuko kideekala eskatuta edo bakoitzaren biztan lehen borondatez. Arremanak eta produktuen trukea. Esan dugun bezala. Gure erakundeak izaera federalista du eta norbanakoaren askatasuna bermatzen du taldearen eta komunaren barruan, federazioen barruko komunitateena eta azken hau federazioen barruan. Norbanakoaren gandi komunitatera goaz, askatasun. Printzipio auki ezinago ordetzeko eskubideak bermatuz. Komun bateko biztanleek beren barne arazoak ez dituzte, ekoizpena, kontsumoa, instrukzioa higienea eta horren garapen moral eta ekonomikorako beharrezkoa den guztia. Eskualde edo provintzia oso bati eragiten dioten arazoen kasuan, federazioek deliberatu behar dute, eta egiten dituzten bilera eta batzarretan, udalerri guztiak egongo. Dira ordezkatuta, eta hoien ordezkariek lehenago onartutako ikuspegiak lagunduko dituzte. Adibidez, errepideak eraiki behar badituzte. Eskualdeko herriak lotu zedo nekazaritza eta industria eskualdeen artean garraiatzeko eta produktuak trukatzeko gaiak, naturala da komun guztiek beren irizpideak agerian ustea, beraien laguntza ere eman behar baitute. Eskualde izaerako gaietan, eskualde. Federazioak akordioak gauzatuko ditu, eta hoiek eskualdeko biztan guztien borondate buru jabea ordezkatuko dute. Beno, norbanakoaren ganasi zen, gero komunera pasatu zen handik federaziora eta, azkenean, konfederaziora. Modu berean, arazo nazion guztien ez elduko gara, gure erakundeak elkarren osagarri izango baitira. Erakunde nazionalak nazioarteko harremanak arautuko ditu, beste. Herrialde batzuetako proletalgoarekin harreman zuzena izanik, dagozkien erakundeen bidez, gurea bezala langileen nazioarteko elkartearekin lotuta. Komunetik komunera produktuak trukatzeko, Kontxeilu komunitarioek harremanak sortuko dituzte komunetako eskualde federazioekin eta ekoizpen eta banaketa kontseilu konfederalarekin, behar dutena aldarrikatuz eta soberan dagoena eskainiz. Ekoizleen. Federazio nazionaleko satutako komunen eta ekoizpen. Eta estatistika kontseiluen artean sortutako harreman sarearen bidez. Arazo hau konpondu eta simplifikatu egiten da bere alderdi komunitarioari dagokionez, ekoizlearen gutunak nahikoa izango dira eta lantegi eta fabrika kontxeluek igorritakoak, beren behar guztiak asetzeko beharrezkoa dena eskuratzeko eskubidea emanez. Ekoizleen gutuna aldaketa zeinu baten hasiera da, eta bi hauzko elementu. Hauen mende egongo da, lehenik eta behin, besteren ezina dela, bigarrenik, prozeduraren bidez, Gutunean lanaren balioa laneguneko unitateen arabera errekistratuko da eta balio horrekeien ez urtebeteko indarraldia izango du produktuak eskuratzeko. Biztanle pasiboen elementuei, kontseilu komunitarioek kontsumo gutunak emango dizkiete. Jakina, ezin dugu estandar absoluturik ezarri. Komunen autonomia. Errespetatu behar da, eta, komenigarritzat jotzen badute, beste barnitruke sistema bat ezarri izango dute. Baldin eta sistema berri horiek ezin badute, edozein kasutan, beste komunen interesak kaltetu, kolektibitatearen horberaren beharrak eta banaketako justiziaren kontzeptua. Anarkismoa batera ezina da edozein zuzenketa sistemarekin, hau da, egungo justizia sistema zuzentzailea. Desagertzea dakar eta, beraz, zigor tresnak, kartzelak, kartzelak eta abar. Artikulu honek konzeptualizatzen du determinismo soziala dela egungo egoeran delituak deitzen direnen kausa nagusia eta, ondorioz, delitu sortu zuten arrazoiak desagertu ondoren, kasu gehienetan existitzeari utziko dio. Horrela, konduan hartuko dugu, lehenik eta behin, gizakiak ez direla txarrak berez, eta delitu abizi dugun injustizia sozialaren egoeraren emaitza logikoa dela. Bigarrenik, haien beharra kasetuz Ezkuntza arrazional eta gizatizarri lekua emanez, kausa ka hoiek desagertu egin behar dira. Hori dela eta, ulertzen dugu norbanakoak bere betebeharrak betetzen ez dituenean, bai ordena moralean eta baita gisa sadituen funtzioetan ere, herri batzarrak izango direla zentu harmonikoarekin, kasuari irtenbide zuzena ematen diotenak. Anarkismoak, beraz, bere ekintza zuzentzailea ezarriko du medikuntzan eta pedagogian zientzia modernoak eskubide hori onartzen duen prebentzio bakarra. Gizabanako batek, fenomeno patologikoen biktima denak, pertsonen artean nagusitu behar den harmoniaren aurka egiten duenean, terapia pedagogikoak zainduko du bere desoreka sendatzeko eta bere baitan oinordetza. Osasun gaitz batek naturalki ukatu zion erantzukizun sozialaren zentzu etikoa suspertzeko. Galdera erligiosoa. Erligioa, gizakiaren agerpen subjektibo utxa. Aitortuko da kontzientzia indibidualaren tabernaklora geratzen den bezain laster, baina inolaz ere ezin daien daurreko ostentazio modura edo derrigortasun moral edo intelektual kisartu. hartu. banako akaske izango dira egokitzat jotzen. Dituzten ideia moral guztiak asmatzeko, erritu guztiak desagertuz. Iraultzaren defentsa. Iraultzaren bidez egindako konkistak defendatzeko beharra aitortzen dugu. Ustez haien kapitalismoa ez da deskabetuko izateari uko egingo denboran zehar bere dituen interesak. Hori dela eta, iraultza soziala nazio artean garaile izan ez den bitartean, beharrezko neurriak hartuko dira erregimen berria. Defendatzeko, goian aipatu dugun atzerriko inbazio kapitalista baten arriskuaren aurka edo herrialdearen barnealdeko aldeko kontra iraultza ekiditeko. Armada iraunkorra da iraultzarako arriskurik handiena, izan ere. Haren eraginez diktadura forjatu egingo litzateke, hil egingo baitzuen. Borroka momentuetan, estatuaren indarrak, osorik edo zati bat, herriarekin bat egiten dutenean, antolatutako indar. Hoiek beren laguntza emango dute kalean burgesiak araitzeko. Haumen peratuta, zure lana amaituta izango duzu. Herri armatua izango da bermerik handien abarrutik edo kanpotik egindako aleginak suntxitutako erregimena berrezartzeko aleginen aurka. Milaka dira kuarteletik barrena ibili direnak eta teknika militar modernoa ezagutzen duten langileak. Komun bakoitzak bere armamentuak eta defentsarako elementuak dituela, izan ere, iraultza behin betiko finkatu arte, ez dira suntsituko lan tresna bihurtzeko. Egazkinak, tankeak, kamioi blindatuak, metrailladoreak eta hegazkinen aurkako pistola kontxerbatzeko beharra komendatzen dugu airean baitago atzerriko inbazio kapitalistaren benetako arriskua. Une hau iritsiz gero, herria azkar mobilizatuko da etxaiari aurre egiteko, eta ekoizleak languneetara itzuliko dituzte defentsarako eginkizuna bete bezain laster. Mobilizazio oroko ronetan, borrokarako egokiak diren eta borrokan behar diren misioan itzak burutzen prestatzen ari diren bisosuetako pertsona guztiak ulertuko dira. Ekoizpen zentroetara edatutako defentsako adro komu izango dira laguntzailerik baliotsuenak akiraultzaren konkistak sendotzeko eta hoien. Osagaiak maila handian defendatu behar ditugun borroketarako trebatzeko. Hori dela eta, hau deklaratzen dugu, lehenik eta behin, kapitalismoaren armagabetzeak armako entregatzea suposatzen du komunetara, haue kontserbazioa zarduratuko dira eta nork hartuko du, nazio mailan, defentsarako bitartekoak modu eraginkorrean antolatzen. Bigarrenik, nazioarteko esparruan, herrialde guztietako proletargoen. Ardean propaganda bizia egin beharko dugu beren protestak hementsuak goratu dezaten, elkartasun mugimenduak aldarrikatuz beren gobernuek egindako inbazio saiakeraren aurrean. Aldi berean, gure komunitate autonomo anarkisten Iberiar Konfederazioak, moralki eta materialki, munduko ustiatutako guztiak lagunduko ditu kapitalismoaren eta estatuaren tutoreta izu.